Oyer! Ator kantari Oyer. Ator kantari Oyer, gure Oyer. Astero, hemen ibiltzen da nananeetan, kantuen, bere kantakera berezi eta famatu horretan. Eta berba egitxe indozu. A ver, espliko izuzuk, ia. Zer espliko gotxepa? Lehiaketi, jakingo dabe, baina bada espada igual gaur beste bat batu jako gure kabi handi honetan. Edarto. Bueno, astero, gure Oierrek kantan dozku abesti bat, eta gaur entzuliek aserto ben bidabe, ze abesti, ze kantetan dozku gure Oierrek. Ez da erzaizeten, gatsi piten dozku, abeslariz epa imitetan saiatzen zera, eta horrek ondino... Sentimendu ipintzen dau, eta euren estilo imitetan saiatzen da, eta horrek ondino gatxo ipintzen dau. Eta, bueno, gure entzuliek parte hartzen dabe, erantzunek botaten dozku ez, bai sozialetara, eta bai gure telefono zenbaki ere zein zan, baitane? Botakot, bale. 6 lau, 0 iru saspi, beratzi, lau. Esango barriro? Ez haitxu barri. Bai. 6 lau, 0 iru saspi, beratzi, lau. Edarto, eta parte hartzen da bene artean, saritze sosketatzen du, ez ba? Hori da. Taus, parte hartzeko iru modu, ez da? Iru modu, zein edia irati? Vale, lehenengo era da, mezu bat bidali, idatziz, sin más, izenala sare sozialetatik edo whatsappetik edo lo que sea, eta hortik dekozu papeleta bat. Idatzi biherrien audio bat bialtzen mozu, dekosuz bi papeleta, eta audio bidez abestize esan biherrien kantau egin badozkuzu abestize, orduan dekosuz iru papeleta. Iru papeleta, aukera irukoitza. Irukoitza, hori da. Eta, orduen, hamen datu nahi gure kargamentu bat. Eta, orduen, aurrera jarraituko eta zerren gogu. Aurreko agazteko, Entzumiko da. Bai, gogoratu. Entzuten da, Oyer. Aztu jakin. Wow, Oyer. Ona, pasiñue. Gogoa zina bene. Bai, benetan. bai. Hau izen da, Saldai mendi kiroltaldiek emondako sarille irabazteko erronka. Bai. A ver, saldi barruko esmatu da bizinan, ala ez? Bai, ez Bai. dinua, Zerto zue? Contigo mi vida, ez dakit zendan titulue. Ardenez, Shakira dinua hemendik. Ez dakit titulue. A ver, kantau. Kantau. Kantera madozu. A ver, kantzen duzu. Nik entzalarea baldotu bai, ez? Esto de mier. Baite. Na-na-na, na-na-na, Hola, Janik. Eta kompetentzia, Nananeo duelue. Bueno, Zaldibarko gaztetxien postuek endu bihotxue, oie, argi. Pelea de gallo Red Bull, Ni ikusten dut, San Migueletan bueltie, da, ez, gero Zaldibarren... Irurek eta gun, imagineta oso. Zaldibarren gaztetxien beste bat. San Miguel Songmaster, hemen... Hemen barruen dano kantetan, a ver. Ondo dengo esan. Esan txarte gondo, hortan ez dut nengo duda ikeiten. Baina gure saliek horre belide fin eta audizio batzuk etorri dienez, eureri emongotzegu parte. Egunon, haupa kuadrilla, aspaldiko, bueno, kantie usto dala, Shakiran, whenever, forever, na-na-na, let's together, na-na-na, na-na-na, na-na-na. Bueno, a ber, arrapetan danta, hori. Hala, ondi bili, mozu bat. Aupa, gara. Whatever. Ez da fasile. Ez da pasilla. Eso es zuri bardintzie. Hori ez. Pentsako zua baina ez da fasile. Bueno.
Garaziz gain, beste bat emat begongo zan. Teknikoei Hau palaixia irratia, beinan naiz. Oinarte bialit guztietan eta esaitokatu baten bez, así que onjoa doa a la desesperada. Venga, ea gustatzen zaizuen. Hala, guau. Opa, baina? Lora, jakintzazu, zurean nauzu, zurekin maitia, bizi nahi dut bizia, bizitzan geratzen dena, zurekin bizi nahi dut, zurekin maitia, bizi nahi dut bizia, bizitzan geratzen dena, zurekin bizi nahi dut. Hau palaixia irratia! Ona! Profesionalizetan gabiz, ja, hau beste nivel bat. Oso, polite, oso. Jo, zeus koro eta guzti, Nor da korue, baina? Itzela. Fini bilida guzti, Tekniko ez da barbaiz eman gure. Baina, bueno. Onda besten dozu hasiar. Eta? Hau ditu goiza begongo zan. Haupa, lexia irratixe, altzalina. Aste hontako kantie, Shakiran whenever. Narana, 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 narana. Ona. Itzela benetan be. Nivela gure entzulien artean, itzela. Hau ditu, bialtzera animau die, Osos. Azkenin tak. Hau ditu entzun dugu. Ganea, altzaleik, sari birun dauz. Bai. Irugarrenan bile. Karo, eske, ja behin bi jaso dozu zela, aukera bakarra parte hartzeko audio bidez da. Ai, ba, de dio. Bai. Karo. Esto se explica. Bere aukerak aprobetxatzen. Bai, hori esatatzegu irabazlieri. Zer dan asuntu, hainbeste araudeko guztia, akorda bezkarela iken danena. Programa bakotien arau bat gehiago batzen dugu. Beintzet ja telefono zenbakiza zuzen esaten dago. Ja, irrak, ua. Laugarren nien, baina, bueno. Baina lortu dugu. Pensando dela, Shakiran kantie suerte. Ia modestan suerte bizkat. Ondarrutik, Joseina. Aupa, ekipo. Jose. Aupa, Joseba. Aupa, jo, ekapa larraitz eta... Makini. Bai. Eta, bueno, danak bardine nananeu kantau edo versionau dabe. Bai, abesti guela da. Shakiran abesti erra. Bai, ez da, bai. Izena badeko. Eta hauete da oierrek benetan kantatu ben kanti, Ba, dudari pariek hau izen da kantia, ziketanak asmatu da, Bai? Itzela, gure entzule izlako fini bilten dien. Eta horrez gain be, WhatsAppetik eta sarietatik hartuko parte gure entzuliek eta sosketari ekimiko zegu. Zaldai mendi kirol taldiek emoniko sari jeia zeinei toketan jakon. Eta gaurko honetan grabamiko da, eskuinu sentie gure gonbidatuek. Mexikora gure txaria! Internacional de Yurreta! Y el premio se va a México! Itzel, ditugu, bai, WhatsAppetik izimiko dau. Anxor duda! Ale berdiz, Begitze guzorren. Ordu bizek. Bezkeitek orduen.
Eta sosketa oneri esker, dei internazionala martxan ipini biogu hemen Laixia erretian. Bai, itzela. Ja, hortzen putzua ere... Putzuari salto egingo diogu eta... Ez da lehenengo alditza, Jokinaga zein gendun, berba, Mexiko neuela. Bai, gendun bai. Estrangerora bastante joan gara, Zaragozara joan gara, Mexikora bai. Burgosera bedetu gendun. Bai, hori esan da. Gaur Ibizara be bai. Bai. Gure delegazio internazionalak topera dabiz. Bai, korresponsalak asko deko guz. Mundu guztien ziar, bai. Eta azten gara... Deige. Bueno. Hola, Arlet. Hola, Arlet. Hola, ¿qué tal estás? Te llamamos del País Vasco, Arlet. Arlet. Hola. ¿Nos escuchas? ¿Qué tal? Esto es Laixia Irratia. Hola. ¿Qué has ganado, Arlet? Estás en directo, has ganado el premio. Sí. Cuando aquí son las 9:30 de la noche, ahí estaréis comiendo, supongo. Sí, son 2:30. Pues mira, te has llevado el premio porque acertaste la canción de Oyer. De Shakira. Y pues, ¿cuál era el premio, Ander? Salda y mendi kirol taldeak emandako sorta. Era una sorta dada por... Un lote. Un lote dado por... Lote sorpresa. El grupo de Yurreta que anda en el monte. ¿Has entendido, Arlet? Bueno, ya tengo representante que vaya a recoger mi regalo. Sí, por cierto. Sí, le daremos a Joaquín el regalo, sí. Y ya te llevará. Sí. Te llevará a China, si no me equivoco, ¿no? Porque vuestra siguiente estación es China. Sí. ¿Cuándo vais a China, Arlet? Exactamente. No lo sé. ¿Y eso? Tenemos, no sé, quizás a finales de este año, principios del próximo, no lo sé aún. Joaquín ya tiene la visa hecha, pero Joaquín no. se marchará pronto, pero tú todavía no. Te quedas un poquito más. ¿Cómo? Joaquín marcha pronto a China, pero tú te quedas un poquito más allí en México, ¿no? Sí, yo me quedo. Entonces, no sé hasta cuándo. Mantenemos corresponsalía en México, entonces ampliamos a China y... Ampliamos a China, ¿no? Sí, ampliamos a China, mantenemos en México y tenemos varias crecer. En la península ibérica, o sea que estamos en plena expansión. Exacto, sí, yo me quedo en México como corresponsal, Joaquín en China aprendiendo mandarín. Muy bien. Muy bien, Arlet, pues felicidades, te has llevado un gran premio que te lo dará Joaquín en China. Eso es. Muy bien, Sorionak. muchas gracias. Sorionak. Gracias. Venga, Agur, Arlet, que aproveche. Agur, Arlet. Agur. Que estén muy bien. Agur. Igualmente. Agur. Itzela, Mexikoraino jo gara. Gure delegazio internazional tope, David, tope. Hau ez da bromi, serio, zuzenien kontakta gure Mexikoekin. Una sorta del grupo que anda en el monte. Latza. Zer zer ulertu gero, bueno, ekarri diztiela. Irakasle ganera. Jale, hortxe gabiz, bueltaka. Bueno, sari banatu dugu, eta... Korresponsal barri bat lortu dugu. Korresponsal barri bat. Zuek pentsau, deku bat Mexikon, bestie Txinan, gero peninsulatik bueltaka batuk, osea, ja, kilometrotan bastante aberketan dugu, ez da bromi, Inglaterran bebai, Ameriketan bebai, Eukene, momentu konkreto baten ditxeko moduen. Datorren urtien Holandan aukingo. Bebai, beste bai. Hor, Jordarrak en el mundo. Amallita. Gaina kamiseta gaskungo da, Luzi. Ja, Laixerreko kamiseta gaz. Primizi eta guzti. EITB-kuek zeloso jartzen hasi dira enteunaz. Eta ez dakit zuek agorten zarien, baina lehiaketa baten barruen gauz. Eta horra jarraituko gu, eta horretako, lehiaketa barri bat martxan ipiniko gu, eta zein da lehiaketa honetan, oingo honetan ipiniko gu zaritxe? Bueno, lehenko gunien, domekan, enginun biribilketa hemen, eta biribilketan engendu zen, serigrafia gendu zen poltzak. Eta, biribilketak donadozku Laixia herriarira poltza bat, kuk sosketatzeko zuen artien.
Osa, que hori, biribilketako serigrafiatako poltza bat. Hori da. Oso Esosinakue, bai. mimos. Eta oso politik. Hori da. Itzela sari eukingo dozuena, eta oin horretako poltza hori irabazteko, jakin beharreko izango da, Oierren erronka, eta ganera, ustot, zuzenien, botako zule erronki, así que... Bertxu botako zku, Oier, doinua eta herrimak. Hemen txegaude, hemen txe. Venga, emon. Ba. Igerri egela Kristinan eskoli hor. Nik gura tenien? Bai, venga, ekin. Bai. Venga. Isiltasuna. Intro. Zast. Kontzentratzen mutila. Isiltasuna sortzen. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na na na. Na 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 na. Na na na. Na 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 na. Dale yo. Wow. Ona, Oier. Oso ona. Udako hit izan dako. Kantzino beraniago. Denboraldiko azkene eta ipini dago oso gatz. Dano parte hartzeko ez da? Hori da. Esan Macarena edo ez? Salome. O torero. Que ser torero. Joder. Wow. Itziparik gatoa. Bai. Bai. Zeran nerz bastan da. Ez que gusto de txeita hor torero kantetan da. Verano mix. Ba, bueno, entzun dozue aste honetako erronka. Barrido ez dugu ingo, ala, bai? Venga, ba, barriro. Egongo da aukeri, entzuteko, gero be? Zuzenien, venga. Zuzenien, Venga. 2.0. Venga. Oin koreografia da guztien gu hemen. Bai, ingo. Pista bota dugu koreografia bat. Baina biz, arizek mauitzen, musika eta dana martxan ipintzen. Oye, izeke nanana barik lololo, igual aldatzen da. Lololo. Pista gehiago edo. Eta, bueno, Oier urduri ipini da, hemen preparetan dabil. Segundo aparkatu. Zer dan, improvisazioa. Esan dugu, ba... Direktoko gauza aparkatu. Igual da, lehenko kantxinue, nananatik letrara ez da buena diferentzia handirik. Nioz. Ja. Bai. Jo. Bai, Oier? Bai. Ointxe. Anuntzio dau, Bai. hasi da. Vale. Badator, Oier. Oier osotasun osoan, sakon eta... emozionatut da. Ia, prest dau, mutia. Gure daunin hasiko da. Halako baten. A ver. Yes. Intro luzetxu egonek, Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Ale. Kontxa. Penseu da. Egon da kamiso txikitsu bat ez da? Gaur dugu 2x1. Koño, erronka bikoitza aurkuen. Bai. Zer gertatzen da, eske, denpora asko dago emetik eta irailera eta orduan, ba, iepai. Osea, bizek Baina abesti. Abesti kantautuz, baina... Biak asmatu bidie. Edo biak kanta hori. Abesti, bi, onguen. Bizek asmatzen ez dauzenak, ez da optetan sarira. Ez que baku zer gertatzen da, azken aldian asmatzaile asko deko guz. Orduen sosketa hileko ez da iten da. Orduen, ba bueno, baten faltan
Abesti bi eta fuera. Hala, Hori da. bai, hasta. Improvisaute, tita. Eta kitxo! Kitxo! Horrez da besterik. Bueno, Oierrek sartu gaitu trantze honetan. Eta bueno, erronka aste honetan bikoitza izango da, así que bakizue, parte hartu gure sare sozialetan edo ni lepo emoten hau. Ze telefono zemakiten. 6 bost lau 0 iru zazpi bederatzi lau telefonoan parte hartu, ongi etorriak izango zarete jaun Andreok. Nahi, oina estiro txo, mesedez. 6 bost lau 0 iru zazpi bederatzi lau. 6 bost lau 0 iru zazpi bederatzi lau telefonoan. 24 orduko zerbitzua, 375 egunean. Hauzen du nahi. Argi gratis jau. Bueno, 375 egunean, irailerako porta goiz, oza que... Irailer arte... ez, ero bai. Ez, irailer arte, ez. Turre dekogu, San Juan ape bai, bueno. Bauz. Abustua. Erretiratzen dut. Erretiratzen duzu itxa. Eta... Ba, sartu da bukle zerratu eta isun baten, ez dakit zelan, baina hauz izen da aste honetako lehiaketa. Eta, ba, Bikoitza. Bueno, bikoitza, oza, erreto bikaina gure Oierrek improvisa dauen azkenen orduen, gupe eskenek izan bikoitza zanik. Ni eska bauna, Fundazio zeiken eta ez da... Sorpresita maitan entzun. Dekoguz bi abesti. Bi abesti. Eta Bite mazo. Temazo, tia. Verano mix 2000 eta gutxikoa. Eta hau izen da gure lehenengo denboralizek emon dauena. Gaizki esanak parkatu, ondo esanak gogoan hartu eta zoazte jaunaren bakean. Hemen unai. Hola, namaitxo berba du. De Dios. Mesedez ez, oin ezaizuz beste berba batzuko lanez. Ondo bili udi aprobetxau eta izu ez okerkeri zapillu, ganera oine bakizu inigitok zabalduzko lepizkat grifu eta, bueno... Arantza tapiak, bai, ez da, txika. Arantza tapiak. Arantza tapia inbila benbio egunen batzen, ona, zerbeza batzuk hartzen. Eta hoxe, okerrak izan udan, Sasoioa eta... Mana, agurtuko gara, edo zer. Vale. Oskatoz, Bueno, hasi gatxe zan lehen bitxau egaz, ez da? Bai, Zaldibarra dela jongo gara. Zelan ikusi zua asuntua? Korresponsalak, Zaldibarren. Egize da, Euskal Herrizen barra korresponsal pilo eta euretako batzuk Zaldibarren, ja gaur fitxau. Ez tozku onartu, baina, bueno, estamos por hecho. Zaldibartik zuzenien retransmititzea, deitu eta... Zoetxetik ondo torriko zin batzuk, ez da? Zoetxetik ondo torriko zin batzuk. Eurek sanatorio ditxo txie, oia, parkatu. Ez goize, eskerrik asko. Dena gaitik edo nartzi gaitiko dana alako eta... Animo? Bardin segi. Eskerrik asko, eta ia nos ikusten dugu martxan zuen proiektu hori. Gure laguntasuna bintzeta egingo zue eta egunen baten korrespontsalen bat bihar gozuegu, izortan egingo gozuegu. Abadetxe, gozuegu. Gozue. Baina Oier ez fitxau, Oier guri da. Oierrekin nengo dago reto, Zaldibarrik. Duelo egongo da. Duelo. Espadas en alto. Zer lezien ez. Eta bueno, esto soinok agurtu gure? Niki esan biharrekuek esan duaz. Esan duzuez? Ni pena mote boste. Bueno, zer zengo, falta motako, barikuetan, laizia errezia. Bueno, baina, topauku, nik uste dute aitzak izen bat, ona gultetako. Bai. Turre espada izango da San Juana, eta San Juan espada izango da... San Miguela. Bai, hori bezati dau, laizia hartzenek hartzen dauz oporrak, baina laizia erratiak. Ideia batzuk bada sortik, ez da? Igual udarako... Denpori behu, ideia horri pizkat itxuri emoteko, brillu etateko gure zagartxuri. Eta Ander duña baitia be gure txirrindularien palmaresak errepasatzeko, denbora behar du, baina, bueno. Ni promozio apur bat etxeko bai, astelenien urtengo dala teiatuan programako azkeno gatala. Amigo. Teiatuan epeo, porra. Hori da. A ver, segur zua, bierren hoti zeuko portan zauzen bitartien. Hori da, azkeno gatala. Zein berri ekin gogu, penguen? Ba, repe. Repetidu bat. Bai, hori da. Bai? Bai. Osa, que bierrenako gitxi, esto has topado gehiago eta... Eta zein errepikatuko?
Joseba Sarrion handia. Jakiot. Ja que etxera bueltatu dan, pentsau, pentsau dut. Pentsau dut bere omenezko bigarren atal bat, eta luzetxo haue, eta bera merezi dauen tamainakue, sakontasunaz, eta hori da. Eta iantzuten dagoen berak, bai. Eta gero gero iraierako beste buelta bat mototzen egun, eta astelenien urtengo da bazkenak. Oso ondo. Irailien gaztea, EITB eta danak dardarka dabiltzaz kompetentzia latza enbi ordotxe udanai. Bai, hau azire bakarrik izen da. Gure txikitasunetik egurre. Hori da, eta, bueno, zelan ez, eskerrik asko moimoko zuei. Astero, gure saioak entzuten egon zarien hori. Animoek jaso dauz asko. Hori da, zenbat kalien eta zenbat komentario eta, eskertzen da, esate, bente batatek esateko, eiken da zuen horrek, sosetako balizio da, ez da bakarrik kapritxo bat. Eta, eskerrik asko, benetan, bihotz izorre gotiarren, gube bultako gara. Fijo. Euko zue sorpresa matortik seguroski. Eta, eskerrik asko, hau izen da laixi hartzenek denboraldi honetan emon dauena, eta beste barik, musiki zuentzako, eta barri batuko garamen. Agur.